piezak eurak dira. Hola hasten jakuz peoien, alfilen, dorrearen mugimendua ulertzen. Zutabe, lerro edota diagonal kontzeptuak ulertzen. Pieza bakoitzaren mugimenduetan pentsatzen, jakea, jokaldiez hausnartzen. Zaldiek eta dorreak mugitzen dira alde batera, bestera eta aurrera eta atzera. Begoñezpi ikastolan 4 urtegaz hasten dira xakean jolasten ikasten. Jolasa, hau da xakea, itzelezko onurak dauzan gaitasun guztia atarateko ikusgai bihurtu da. Garapen memoristikoaren inguruan, bai eta arazoak konpontzeko estrategien garapenean, arazo horrei aurre hartzeko estrategien garapenean eta baita kontzentrazio kontuetan. Umeak beste esparru batzuetan, batez ere arazo baten aurrean euren burua ikusten da benean, ze estrategia garatu edo zelako aurre ikuspen edo zelako konponketa bide ezberdin praktikara eroan daikien errezago ikusteko kapazak direla konprobatzen dugu. Begoñezpi ikastola xakea geletan sartzen aintzindaria izan zen. Helburua, ikastolan ezarritako Harvard Unibertsitatean sortutako hezkuntza ereduan, hau da, ulermenerako irakaskuntzan sakondu eta gaitasun anizkoitzekin bat eginik, gaitasun logiko-matematikoan aurrera egitea. Adriana Salazar, xakelariaren metodoak, ikasleek jardura apurka-apurka ikasi dagien egituratzen dau. Haur hezkuntzan 4 eta 5 urte da bezala eta lehen hezkuntzan 6. mailan dagozan arte. Honena zera da, modu erakargarri eta divertigarrian egiten da bela. Eure konturatu barik jolasean sartze dugu. 4 urteko garetan hasiera batetik ja piezak lantzerakoan edo piezak aurkezterakoan egiten dugu abestiak lantzen eta ipuinen bitartez. 8 mailatan metodo honek arazoak konpontzeko edota gero eta gatz eta korapilatsuagoak diran kontuei urten bidea emoteko mundu mailako finaletako partidak be aztertuko dauz. Begoñezpi ikastolako pentsamenduaren kultura ikasleen etorkizuna zein hezkuntza hobetzeko tresna ezin hobeaz hornituko da.